COVID-19 gehiurrunketa umezurt. Hori da oraintxe bertan motxiladun umeen errealitatea. Urte luzez, aurretan erabe askok bidai amaigabeak egitera behartuak izan dira haien aita, ama edo biei musu bat emana izateko. Aurten ordea, bizi izan dugu pandemiaren eraginez, oztopo berri bat agertu da motxiladun umeen eta haien guraso presoen arteko harremanean. Guraso presoek preso izateagatik ez diote guraso izateari uzten, eta salbuespenezko espetxe politikak zigor gehiagotu hau ere ezartzen die. Ezin dute haien seme-alabekin harreman normalizatua mantendu. Hilabetean behin ikusten dituztelako eta ez dute haien egunerokotasuna ezagutzen. Labur bilduz, ezin dute guraso papera gauzatu haien seme-alabengandik hain urrun egonda eta erregimen itxian egonda. Legeak eta legea aplikatzeko praktikak erakutsi du preso egonda ere badaudela guraso izaten jarraitzeko aukerak. Baimen bereziak, pultsera telematikoak, aukerak egon badaude. Eta horiek aplikatu behar zaizkie lehenbailehen guraso preso hauei. Izan ere, euskal preso gehienak lehen graduan daude oraindik. Hau da erregimen gogorrenean. Aplikatzen zaien salbuespen legediatik ez balitz, motxiladun aurrez ez lukete guraso presoaren oraingo ausentzia handia hori izango. Izan ere, guraso preso gehienak egoera erabat ezberdinean leudeke. Tarteka baimenei esker etxean. Hirula ordenak beteak dituztelako baldintzapeko askatasunean. Edo hirugarren graduan espetxera lotara bakarrik joanez. Por último, no podemos olvidar a las niñas de la mochila que viven en la cárcel, ya que su situación es especialmente grave. Irati e Izadi están en la cárcel de Aranjuez. Llevan 9 meses sin ver a sus familiares y allegados. Llevan 9 meses sin salir a la calle, suponiendo un paso atrás en la adaptación que estaban realizando. Y lo que es más duro, durante meses han estado sin ver a su padre. Estas niñas no están presas, pero no conocen su pueblo porque están en una cárcel lejana. Tienen derecho a estar en su entorno y a conocer a sus amigos y a sus amigas, junto a sus familiares y junto a sus padres y su madre. Para esto es imprescindible que en Euskal Herria haya módulos familiares que respeten sus derechos. Nahikoa da, honekin amaitu beharra dago, eta guzti hau aldarrikatzeko, deialdia egiten dugu datorren abenduaren 26an, 11:00 Martuteneko espetxetik Loiolara egingo den kalejiran parte hartzea. Besteak beste, bertan egongo da Porrotx. Gurekin egongo dira Janitz eta Sua motxiladun umeak izandakoak beraien abestia abesten, eta aurrei patinetan etortzeko deia egiten diogu. Eskerrik asko.